Proiektu hau, egunero ikusten genuen behar batetik sortu zen. Aurrak ateratzen ziren eskolatik irtetean lurzoru honetara, eta ez egoen bat ere egokituta eta arriskutsua izan ziteke. Orduan, udalari eskatu nahi genion hau egokitzeko, eta pentsatu genuen Gasteiz Hobetuz programara aurkeztu algenuela ideia. Ondoren, auzokideen botoi esker aukeratua atera zen, eta handik bi urtera errealitate bihurtu zen. Gaur egun, jolas parke honek ematen dituen aukerak ezberdinak direnez, beste familia batzuk ere erakartzen ditu.